alaba ekartzea etorri zea. Kasualidadia piztina berta ekartzea, Hombre, kasualidadia, herri piztina bakarra ondo ez dakit pani. Posten gai, taskun. Bai, berdin. En fin. Bueno, bango gea, beste gabe. Gero arte. Jaioen ama, hori emakumea hori. Gixan, venga, guaztak etxea. Torri hai, zikatu hai. Erzilio, arnazak egin utzi. Eutxi beako gapa, gato gaitzi be. Aizean ama, venga, bat, bita, hiru. Aur, guapiziko. Puta, ja. Geixan, toaia eta guzti gainera, kostak baten egin piztinatik eta atzia. Torri hai! Gaur kontu bat aziginan, Pedro Marin viajia. Pedro Mai, egite alda zure Andria oilaskua Persianan bilduta Benidorrea zijoala, poliziak detenitu eta 10 urteako kartzela bota joela. Galdera karrarua dirudi, baina ikusi nola hasi zan kontu ba. Lenguan abioi hartzera jun, tarjeta den barketxean astu, eta hemen gehatu ginen, Benidorra jungabe. Tarjeta embargo, Oño! Baldengoan Pedro Mari Andriakin abio jartzea jun, etxia embargatu, eta herrin gehatu behar Benidorrea jungabe. Etxe embargatu, Karo, de donde bestela? Ez daukatera gastatzen ibiltzen da, Juanitato? Handi guztia izatie zertan. Ba, Juanitak, abio jazteko kapritxo, ki, Benidorrea juteko, gizonan sosuztik gastatu, eta etxe embargatu joe. Nik eatuta bakazioak persiana bota eta etxien pasaituztela. Ta oinazko agua jaten? Ba, Juanitak oileskoak eusteko ere diruik ez, etxia bankoak endu dile persiana eta guzti, eta Benidorre aldi nahi abio jian, baina poliziak harrapatu. Claro. Nik bai, aspaldi janenula kalian ikuste. Kartzelan ordune. Ba, Pedro Marin Andrea kartzelan omen da. Benidorren oilasko bat lapurtu, eta abioian kontrabanduan persianan bildu eta ekarri nahizulako. Eta zemat urte bota izkio, Oia, nik ez detaitu. Ara, hor dator, galdetzea nua. Segi jozu bai. Pedro Mai, egite alda zure Andria oilaskua Persianan bilduta Benidorrea zijoala, poliziak detenitu eta 10 urteako kartzela bota joela. Gaurre izan deu, kontu bat azigina.